Vale. Eta horra adibidez. Oikio, alkoet, labadoran sartu, garbitu, ondo gelditukoa, ondo lehortzean. Bai, erabiliko duazen zerak margoak telarako diez, osea. Telarako diaz, ados. Eta pertsona bat iteko garen, zenbat tardatzen zu pertsona bat goiti beraino margatzen? Ba, pare bat orduero. Gutxi gora bera, ordu bete terdi. Naiko askarri irutu zait, ondo. Tailerrak egiten doazen nien umiekin eta bata bestieri margotzien, ordu bete terdi gutxi gora. Ordu terdi. Baina nik igual lan zehaz bat egiten duten pare bat ordu gutxi gora bera, bai. Eta ze hona, esan dezugu mei tailerrak emate jozulare bai, ez da? Bai, arratsaldetan etorten diez 6 umeko taldetxuek etxera, etxiendeko estudio bat, eta sormen saioak eskaintzen duaz. Ze, ondo, eta orduan zenbat umetxo jute zaizkizu, nola? Taldetxo. Talde politak, erra treskanta montatuko buena hori, ez da? Nire batez agurtzen duaz amendik. Ze gozagarria, ze ona. Eta bata besti margotzen dio, Bai. Ope. Ze ona. Eta horra adibidez, beti euskarri bezala gorputza erabiltzen duzu, o beste euskarrin batera erabiltzen duzu? Teknika desberdinak, euskarri desberdinak, material desberdinak, eta batez be hori improvisazioa. Azkenien eskolan eta askotan bideratuta goten diez gauza asko, eta horrez eskaintzen dut espazio bat, haurek eukiteko... Pixka gora etortzeko, eta nahi duna adirazteko, hori da. Eta ze sorpresa eramaten duzu, ze topatzen duzu olakotan? Sorpresa asko, eta ganera gehien guzteta jatena da umiek dekien freskotasun hori. Askotan gu nagusi arora sartzen garenien, gauza asko... Itxiten geha, o ez zaigu gustatzen geha kutsaraztia, o... Hori eta pizkat hori rekuperatzea, Bai... Bueno, bari joa guen. Adibes, horreko oso brotxa dazkazu, o bihatzak erabiltzen dituzu, zer teknika desberdin erabildia? Askotan, margoak eskuekin egiten duaz. Margotu eskuekin. Baina gorputzeko eta, oialetan eta pintzelak erabiltzen duaz. Ni ondo pasatzen lania, baina zuke ondo pasatzezu, Ze onda. Eta hau dana, nunik hasi zendu nahu dena? Gazte-gaztetatik hasi zina margotzen? Bai, txikit-txikitetik. Eta, Durangon urten zan batxiatu artistikoa egiteko aukera, berton sartu nintzen, gero arte derretan, eta makiaje mundura gero, eta ibilbidea beti artistiko izen da. Eta eskasalak ez dituzu nekin ziginak ekarri, ez da? Ez. Eta indakoa, ze polita eskaso. Bueno, mentxe gelditu ikusten nola dijo margotzen. Amaia, zein diguzu hemen, zerrek inspiratu dizu hau iteko? Ez dakit, uda aroa, ez? Koloretsua bada, bai. Gabiz, eta niri asko, bidaiatxe asko usteta jate snorkel eitea be, bai. Vale, korala dirudi, ados. Ez dakit. Arrezifia, bai. Ona. Eta nungo korala izango zan, nundik noa ibilizea? A ber, zer da, eontzeana o jun nahi desuna? Egonaz eta jun nahi dutena, Karibaldetik eta, aurten Indonesiara goiez, osea que... Ona, iguala, nikusiko gara, nire Indonesian joa aurten, Abitu. Udan, ni txasontzin ibiliko naiz. Itxasontzitik jetxi gabe. Board trip, esatea board trip. Olakon bat bengot. Bai, olako bat hartu deu, eta ania, launakin, patilakin da goierrizekin. Area guaz, 3 urok. Han beste 3 lagun bizkaitarre hongo ja, eta ez dakit olakoak gu olatu azpin ibiliko geha, baino horire ikusiko deu, eta igual bizkarren kontrapeatuko zaigure bai. Ondo. Eta nola, aztezea botatzen, eta nola iten dezu inspirazioa, nola etortzen zaizu, oze bilatzen jutezea? Bakarrik urtete jaten zo zer da, ez dakit zelan azaldu. Koloreak ipintzen aztenaz, eta beti olako forma borobilak ero, zelula antzeko borobilak egiten duaz, ez dakit segaitik, baina... Hala, niko ikusetetan ez dakit bihotzantzeko bat, ontzitxo bat, ez dakit. Horik giozu ez gustatzen zaizuen, norbeak ikuste unean, norbeak ikustia behar duna, behar nahi duna. Gustatzen zaizuen zuk indezuna jendia topatzia bertan. Nik normalien, pertsona bakoitzak
berak sentitzen dauen bezala ikustea gura izaten dut, ero... Ados, hoi da, bakoitzak beak ikusteuna topatzia, o te identifikatua sentitzia bea, ez da? Hori da, bai. Ondo. Eta, adibidez, gorputzetan, guain aizea mantala batian, ze gauza beresi gehiotan marrastia tokatu zaizu? Bai, etxe baten, olako etxe baten, olako jardinera ez, olako bentana, olan lehio handi baten, horrekia bien olako altzairu bat, Bai. eta atzekaldean lorak margotzeko eskatu zidaten. Osa, itxila egongo zan leku baten, paetan kontragoteko? Bai, kanpotik ikusteko lorak. Altzairuan atzeko partea izan beharrian, lorak margotzea eskatu zidaten. Bai, hori da. Eta holako enkargu berezikiteko, jendean nundik handoa topatzea izu? Nun juten dira zure bila, o ez dakit zure taierrea, edo? Momentuz, web horririk estekot, baina Instagramen aurkitu alnabe Amaia Lejarreta Art izenarekin. Amaia Lejarreta Art. Art, hori da. Artistana, ez da? Bai. Onna. Amaia, baina ze, let horiek eta dana ekarritu zu, ez da? Bai, beste lan hori barik ezin ja. Karo, hori da, diskotekan ikustean argi horiek ikusteko, ez da? Hori da. Ondo, ne ikuste zaitu hori gabere bai diskotekan, Ai, ama. Neuri bai. Ze polita indezuna, benetan, Eskerrik asko. Benetan.